Eztabaida luze baten ondoren, baina azkenean ezagutzera eman du Pedro Sánchez Espainiako presidenteak zer egingo duten inflazioaren aurkako neurriekin. Aldaketa nagusia argindarrean dago, gaur-gaurkoz beza 5% dago, baina pixkanaka igotzen joango da bere ohiko mailara. Horrez gain, salbuespen iberikoa gogoratu ere, bertan bera geldituko da urtarrilaren batetik aurrera. Argindarraren bezaren igoerak eragina izango du hileroko fakturan, baina dituen arabera igoera txikia izango da. Merkatua duela 2 urte, baina merkeago dagoelako. Batez beste etxe batean urtean kontsumitzen den argindarra 3.500 kilowatt-ordukoa da. Eta tarifa arautua daukan erabiltzaile baten hileroko faktura 5 euro inguru murriztu da martxan jarri zen bezaren murrizketari esker. Orain, 5%tik gora igotzen joango da purka-purka argindarraren beza. Eta uztailean lehen zegoen tokian, alegia 21%an kokatuko da. Hurrengo fakturan ez dugu aldaketa handirik nabarituko. Merkatuen prezioen arabera joango dala. Piskat beruntz balin badi joazte, gure azkenengo fakturan ez dugu aldaketa handirik nabarituko. Merkatua duela 2 urte baino 3 aldiz merkeago dago orain, baina datozen hilabeteko gorakadaren aurrean. Argindar fakturetan berrikusteko baldintzak, prezioak, kontratuen baldintzak bati bat. Kontuan hartzeko beste igoera gazarena da, 5%tik 21% igotzen joango da purka-purka. Horrekin batera, egurra eta peleta ere bai. Gas horniduren mailan etxeke bizitzentzat, gure gomendioa da turrera pasatzea, tarifa último recurso deritzona. Eta urte amaierarekin batera, Europak aginduta salbuespen iberikoa amaituko da. Bueno, zeo zer lagundu zuela, baino ez kontsumitzaileek espero genuen moduan. Beste neurri asko, zergen inguruan eta hola eragin handiago izan dute. Otsailetik ez da indarrean sartu, amaiera honek ez du eraginik izango adituen esanetan.